Arratsaldeon ikusleok, Euskal City saioa bueltan da. Gaurko saioarekin denboraldi berriari hasiera emango baitiogu. Gaurkoan bi nafar izango ditugu, biak euskaldunak, baino herri ezberdinetakoak. Bata beratik eta bestea Garestik etorriko baitira. Hementxe mintzatuko dira beraiek euskararekin izan duten esperientziaz eta horretaz aparte beraien herriko enbaxadore lanak egingo dituzte. Hau da, beraien herriaren inguruan mintzatuko dira. Goazen ba gaurko gonbidatuak ezagutzera. Kaixo, zer moduz? Bueno, bi muxu. Bueno, a ber, kontatu idazu, nondi zatozen, zein zaren? Bueno, ni Asier naiz, eta beratikan heldu naiz. Berat izatoz orduan Bortzirietatik, leku politia, Gipuzkoa eta Lapurdirekin mugan, eta lanari dagokionez ze egiten duzu? Ni lau sindikatun liberatu nago, eta eskualdean ere horri biltzen naiz lantokiz lantoki. Lana baduzu orduan, langileen eskubide defendatzen, beti dago lana. Azken gaur egun hori, beti bezala, baina gaur egun bereziki ere, batien eraso guzikin, eta lan faltaz dugu, eta gure kasun erratia lan honez da dugula ez dagiz seinale ona, baina hor ez dugu lan faltarik anaz. Hori da, bueno. Eta aipatu diazu eskualden, beran egiten duzu lana edo eskualdetik mugitzen zea? Ni berez hori bastan bidasoa osoan zehar mugitzen naiz, ere Iruñira ere mugitzen naiz, hori koordinazio kontuk eta hola, eta ni berez mugitu bastan bidasoan inguru mugitzen naiz. Aspalditik zabiltza horretan edo? 2 urte eginen txut, eta agiz guztira, osak. Oso ondo. Eta hizkuntzari dagokionez, euskeraz mintzatzen zea lanean, edo egunerokotasunean zenbat erabiltzen duzu? Azken izan eta hori sindikatu abertzale bat, euskaltzalea eta gure hartin ere mugitzen gara gehien bat euskaraz, gero azken langileekin ere koordinazioan batxire kaso batin non aldelikan beti euskaraz, baina beti kaso batzutan denek ezakite euskaraz eta gaztelerat jo bar izaten da batzutan. Eta beran herrian, zenbateraino da posible euskaraz bizitzea? Aukerak batxire, egia erran, eguneko agitza handi batin euskaraz bizitzeko, ez dugu erran eguneko unin, ze azken dena perfektua ez da, baina aukerak nahi izan ez gero, bizitza egunerokotasunin urri handi batin bizitzeko aukerak batxire bai. Badaude. Kaixo? Kaixo. Arratsaldeon, zer moduz? Mi muxu. Kontaiazu, zein da zure izena, nondi zatoz? Amaia Dominguez, naiz? Amaia zara, ni bezala orduan asko baikara egia esan. Amaia eta Amaia. Eta nondi zatoz, kontatu iazu? Iruñekoa naiz. Eta Tafallan egiten dut lan, eta rentxe Garesen bizi naiz. Batetik bestera ibili zara orduan. Eta zertan egiten duzu lan? Irakasle bezala, musika irakasle. Eta bokazioz datorren zerbait da, edo zerk animatu edo bultzatu zintuen horretara? Berez, txikitatik irakasle izatera jolasten nuen, baina gero egin izan dut, unibertsitate publikoan prebioa kimikari izateko, ere. Irakasle bikaina izan nuelako, da doan maitemindu ninduen irakasle horrek eta hori eginen nuen, baina holanen bilen. Baina azkenean, irakaskuntzan, egia da, bokazio bezala daukadala bai. Eta egun ze adinetako ematen dizkiezu klaseak? 2 urtekin sartzen dira ikastolan eta bertan jada musika daukate, ordan 2 urte dituzten txikitxuadekin hasten naiz, eta 6 urte arte. Adin guztiak, aurrezkuntza, lehen hezkuntza da DBH. Etapa guztiak pasatzen dituzu. Eta Tafallan zaudela aipatu duzu, aurrez beste herriren batean egona zara? Tafallako ikastolan hasi aurretik egon nintzen musika eskoletan. Agoizko musika eskolan, zoragarri oso pozik ere, oso gustora, beste gauza bat da guztiz, eta Gariñoanen ere. Gariñoain, baita Tafallatik gertu. Eta goitzen, hor bai dela musika horretara datoz, arratsaldetan, ikasleak, eta gero aldaketa izan zen ikaragarria, ez?
ikastola batean zer ikusirik ez du, baina pozik bai. Oso ondo. Gaur hemen Euskal Cityn solaskide sorpresa bat izango duzu, hitzordu bat hain zuzen, eta aurkeztuko dizut, bera Asier da, Asier, Amaia. Hau, Asier. Ez mugi bai. Arratsaldeon. Berdin? Tartea izango duzue elkar ezagutzeko, zuen euskararekiko esperientziak azaltzeko, zuen herrien inguruan bizimodua, ospakizunak azaltzeko, pixka bat herria promozionatzeko ere bai, eta libre nahi duzuen gaietaz hitz egin, eta nik bakarrik utziko zatxuztet, eta gauzatxo batzuk egin behar ditut, eta gero itzuliko naiz. Ea zer moduz joan zaizuen, hitz egingo dugu amaieran. Animoak eta gero arte. Ekinari gabe. Amaia, Iruña, 51, irakasle, berria. Nire lanean, noski, eta nire bikotearekin, anaiarekin, eta orain lagunekin. Mundu guztiarekin. Zuka. Ez. Nahi bai. Ez. Amaia Arrantzu ez? Bai, Amaia bai. Eta nongoa zinen? Iruñakoa. Iruñakoa. Bai, Iruñakoa naiz, eta, orain Galesen bizi naiz. Eta horretik Puillun bizi izana. Nun? Puillun. Hori non dago? Puillu, Puello. Bai, igual. Ezaguna gazteleaz. Hori dago Tafaia ondoan, gertu, hortik 5 kilometrotara. Bai, eta Errantzu irakaslea? Irakaslea, bai. Tafaian egiten dut lan. Eta, orduan, iruki batean, triangelu batean abil. Bai, Iruña, Gares, Tafaia lana. Eta hala mugitzen naiz. Eta zu, berakoa ez, uste dut? Ba, ni beratarra, ja. Hori, ipar muga hortan. Hortxe. Ukitzen dugu dena. Itxas burbil, loia Gipuzkoa, Lapurdi. Hoxe, horrak azaren agertu. Estrategikoki kokatu. Ederki. Tafaia eta ez nahiko urrun daude estrategia hori. Tafaia etortzeko urrun, Ba, azken hori... Geren normalin badugu joera gehiago jotzeko Gipuzko aldera tala, Bai, gehiago. Guain gainera mozu dizkibutela tunelak eta hola, gu ere hemen Iruña eta hortik bera ere ez pentsa Gipuzkoa ere bagoazela, Ez dugu horren gertu baina. Baina Gipuzkoako kostaldea, Bizkaiko kostaldea, Euskal Herrikoa, gorutzere jotzen dugu. Hori izan duzuna, tunelak obretan daudela. Ba, baina erdin komunikatuk dela, baina jote deixenteko, imarko dugu... Beraz buelta... Esportzu gehiago natetortzeko dela, Bai. Eta zoi jateko Gipuzkoa ere, uste guazue bertze... Baina baitut lagunak zunbilakoak, zunbiletarrak, eta handik ere, berdin, ezin handik pasa, buelta marko du. Bai, guain egulionakin eta Arrantzuri musika erosten zinula? Bai, musika irakaslean ez, eta lau taldetan nago ere. Jotzen. Zer musika mota? 3 talde badira rock estilokoak. Beste 3tatik bat, nasketa batez rock, funky, fiskatola nasketa, blues txantatzen du. Experimentar. Bai, denetatik ez aspertzeko. Eta laugarrengo bat, reggae talde bat. Begira, berez, nahiko graziosoa da. Badokalako, bat, euskaraz, Garesko taldea, euskaraz, non nahi taldea da. Puilluko taldea gazteleraz batez ere, euskaraz abestiren bat ere egiten dugu, baina nabarmentzen da gaztelera. Eta hori da Los Goma taldea. Los Goma 2. Los Goma 2 izan behar zen, hasieran ala izango zen, baina Los Goma 2 beste talde bat omen zegoen edo ezaguna zenez, bai. Erabaki zuten, Los Goma 3, leku 3, alako ez. Eta azkenean Los Goma geratu zen, 80. hamarkadako taldea da. Gero bertan bera geratu zena, eta Puillura bizitzera joan nintzenean nire mutiko jarekin, irakaslea ere gaur egun nirekin lankidea gara, eta Faigo ikastolan, berarekin ekartu nintzenean, talde horretako Los Gomako laguna genituen, eta hasi ginen, guazen zozeriotzera, berpiztu genuen berrio taldea, berpiztu zen,
Eta beno, ibili gara Zutagarrekin jo genuen, Rosendorekin, eta horku benta zaia. Hora ikusten zait, oieko la, rollo... Bai. Sarroka gabintze dut, ni hola, ere, nire garaitan jebik eta hola ere, zantzuten un pil bat, hola. Hori da, bai. Bere garaian, 80garrengo hamarkadan Zutagarrekin ere jo zuten, bere garaian, eta berriro jo izan dugu Los Goma, taldekide berri hauekin, beraiekin, berriz oso bitxia. Bueno, esaten nahi nintzen bezala hori gazteleraz da, Los Goma. Beste taldea Iruñekoa da, nahasketa, estilo nahasketa hori duena, ez? Rock, punky, funk, bizkatola. Hori da Betsy Diz, eta ingelesez. Nola? Betsy Diz. Bai, zen propio bezala, ez? Betsy, emakumeaten izena. Eta, bueno, bigarrengo zentzu bat ere badu. Eta, bueno, hori ingelesez, beraz, euskaraz, gazteleraz ingelesez. Eta laugarrena, bada frantsesez, Olof eta Mandingarregi taldea, orduan, bakoitza hizkuntza desberdina. Bai, hori, hemendik amutxera, modan dagoela igual katalanez hasi beharko zatea beste. Hori da, ez beste bosgarren talde batez, Ezin daudea bosgarrenarekin. Hori esperimentalan sartu. Hori da, esperimentalean sartuko dugu, bai. Eta, bueno, ez nahiz aspertzen ikusten zu bezala. Musika da nire bizitza, bai lanean, baita, bueno, lanetik kanpo hobi bezala, eta lagun artean ere, eta... Gabe, osan nipa dios. Asier, bera, 27, sindikalista, zarra. Lagunen artin, laneko haunitzekin, beti bat kasuk, eta gero ere bikotearekin, eta edo zeinekin. Egoeraren arabera, nire saietzen gara tardeka, baina normalin zuka eta pertsona batzukin ere ikaz. Ez, nirekin aski. Uneko egunin ere errate igual beti zaila da, ez? Baina, aukera bada bizia neurri zabalt batin euskaraz egitea bai. Eta nire errantzori, aur txikitatikan, ja, amairu... Bai, 15, 16 urte arte ematen dut, beratxe iru... Bai, nabaritzen. Bai, zaila dira berez, bakoitza du berea, ez txikiek ere, ez zaituzte ulertzen, oraindik arauak eta, arauak baino gehiago... Anarko-sindikalistas, Hori da. Ez dakit oso ongi nola jokatu eta bata bestea jotzen du, ez dakilako harremantzen eta pizka gehiago da horretan ibiltzea musika. Jo lasak eta egiten dugu batez ere. Orduan, adin bakoitza badu berea. Lasaiena esan deteke lehen hezkuntza. Esan dezakegu txiki-txikiekin duzulako topea dena ematen, lasaitzen zaren momentuan jada bata bestea bultzatzen duela negarazten da, orduan bestea igotzen dezakin nola. Orduan, izan barituzu oso kontrolatu eta horretarako atentzioa ditu behar duzu eta horretarako paiazo bat izan behar duzu. Orduan, hor energia handia gastatzen duzu. Eta bestalde DBH-en ere, nerabe hauekin beste energia mota bat gastatzen da. Hor egonen dena igual batzuk musika gehiago igual interesa bezala, igual bakire batzuk ez dutena interesan nipa dios, eta espertzen kirenak, honi manikun ikasgai batzuk, ja, zadin batin, gustatzen zaizuna, gustatzen zaizu haunitz, eta ez zaizuna gustatzen, pasas del tema, eta kasu hortan ebazanen da, hola, ez? Igual honen india musika makieduna eta gonen dela... Bai, hor gertatzen dena da, bueno, kurrikulum bat ere badaukagula, eta musikariak eban beharra, eta gustokoak ez dituzten gauzak ere. Orain hori aldatzen ari gara, eta saiatzen naiz pizkate horrelako txapa horiek edo, beste ez buruz ikasi beharreko horiek guztiak kentzen eta garrantzitsuena bakarrik biltzen, eta hori eskatzen ez momentu gaztetxoei. Eta bestalde beste gauza praktikoagoak eta gustokoak izan aldituzten beste gauzak egiten. Poliki aldatzen ari gara hori, eta etorkizun gertuko, etorkizunean liburua ere ikustu kenduko dudala. Bai, azkenean, eman beharreko gauzak bai, musikariak emango ditugu baino beste modu batean, eta hori da proiektu batzuk, eta hezkuntza aldatzen doa, eta zorionez nik uste dut horretara guazela. Eta hor, euskaz eitzen zuz, claro, zonalde hortan zailtasun deixente ez, gu badugu nahiko naturaltasunez hartua, basikamente, norri batzin behizik gara deredun eta hola, eta euskara gizon maizatu dago, minus suposatzen dut ere, jaz bakarrikan funtzionatzerako orduan, igual zuen kasun ere, jendia hurbiltzea, ez euskarako eredura ere, izango zailtasun gehiago nenkin. Bai, berez, tafaian,
ikastola aspaldi dago, eta ikastola lana egin dugu, eta Faia mailan euskara txertatzen ez, hasieran gutxi batzu ziren, eta poliki-poliki handitzen joan da, bikoiztu eta guzti egin da, gela bikoiztuak izan ditugu, eta orain beste garai bat dator, oso alde positiboa duen gauza bat gertatu da, publikoan eredua txertatu dela, behingoz, ni oso alde nago naiz eta ikastola kontzertatuan lan egin eta guretzat oso berri hona izan, berez ikastola mailan, ez? Eredua publikoan txertatzea niretzat zoragarria da, eta horrek dakarrena bestalde, ikasle asko joan izan direla publikora. Ordan gure ikastolatik galdu ditugu eta urtero ere nabaritu behar da. Hala ere, gauza desberdinak eskaintzen ditugu eta modu desberdinean. Orduan hortxe mantentzen dira bi ereduak eta polita da nik uste dut oso eraginkorra eta oso ona herriarentzat bi gauzaiek egotea, ez? Publikoan eta baita beste moduan ere kontzertatuan nahi duenarentzat beste proiektu batzu, beste modu baten ere lantzen dugulako, eta beratxa da alde horretatik. Ordan zuri erantzunez pizkat, gure ikasleek, bai dela zaila gure ikasleek patioan eta beraien egunerokoan euskaraz egitea, eta Faia batean, bai, zaila egiten zaigu. Saiatzen gara modu desberdinetan eta motibatzen eta kanpainak egiten eta halako gauzekin, bai, hobetzen da beraiek badakite, ez, egin behar dutenean oso ongi moldatzen dira. Baina erosoena ama hizkuntzan, ez, beraien ama hizkuntza gehiengoena gaztelera izan da. Hor lanketa izanen da, rebertitza hori eta ama hizkuntza pasatzi izatera euskara, ez? Hori da. Ondartza. Hebitarrok. Pianoa, eta gero, nire lanean musika irakasle naiz. Orduan gitarra, txirula, dultzaina edo nafar gaita ere jo izan dut. Piskadenetatik. Ez. Azken liburua, dakit, Momo. Ez, gutxi. Bai. Azken bidaia Peru. Igual, itxeko transmisio hori ez badi miten, kontzientzatzen zara, nire bidez, itxin ama euskalduna zen, baserrikoa eta beran, baina itxin ez dugu nintzen oin izoitura euskeraz egiteko, ez da euskalduna, eta beti egin dugu gazteleraz, eta eskolan bai, euskaldun zara naiz, eskolan txiki-txikitatik jaso nun, gero bai izan nula DBH-en joan nintzen Irunerat ikastera, eta hor bai erdi galdu nun pixkot eta ala, baina gero igual akusta inortan hartu nun kontzientziazio puntu hori de gure hizkuntza da, eta inun autua ez, erabakia, eta hor, egia da, bera batin bizitzea ematen dizun aukera da, nahi izan ez gero, edo erabaki hori hartuz gero, praktikan paratu alizatea, ez da berdina eta Faia batin erratea, euskara gure hizkuntza da, eta jakintare erabili nahi dut. Zure lagun giroan, igual ez da euskara lantzen, eta ez baldin mazuk hori, bera bortziri batin baduzuna da aukera. Eta nik hori aukera hori izan nun, eta hori probesten zu, baina zure kasun euskarara jo zenun lanangatikan, edo izan zen baita ere autu bat. Beira, azteko oso bitxi erritzen zait, beran zure etxean euskaraz ez egitea, Kasu bat ere, azkenin hori bat ere guk ere, baita ere, neatxa jaiua da berez Salamankan. Eta Irunen bizitu da beti, nire ama baserrikoa daula, baina batxire itxo batzuk, non zait ere, depende ere ze kojuntura ematen denez, baina kasu bat ere ez da. Euskara derra duzu, nabaritzen da, bai ez dakit herrian edo, bizitzan euskaraz egiten duzula, nabaritzen da. Nirea batua da, nire ama hizkuntza gaztelera da. Nire gurasoek etzekiten euskaraz, baina oso, aita batez ere oso euskaltzalea zen, eta euskaraz ikasten hasi zen da guzti. Egiten zuen lan Volkswagenen. Eta zitzen ikasten... Amnitzek bezala. Bai, hori da, amnitzek bezala, hori da. Eta hasi zen biki, euskaraz ikasten eta alemanieraz ere, eta, trebea zen hizkuntzetarako, baina azkenean lortu zuen aurreratzea gehiago alemanieraz, eta hori esaten dutela, antza badutela, ez deklinazioetan, eta ez dakit, bai, alemaniera eta euskara, bai.
baina euskara heldu zen, ez dakit, lehengo hizkuntza eskolako 3. maila arte edo heldu zen, baina oso zaila egiten zitzaion, eta gainera, ez zuen hitz egiten gurekin, agian saiatu zezer, baina gehiago Alemanieran hasi zen. Orduan, gu bai txikitatik argi zuen euskaraz ikasi behar genuela, eta San Fermin ikastolan sartu gintuzten, aita eta amak. Eta, garai horretan amari galdetu dio zergatik hor. Ez dakit gaur egun ikusten da San Fermin ikastola, badaude ikastola gehiago, ez? Eta zaten zu, hartu behar duzu autobusa, ordaindu behar da jantokia eta hori guztia, eta zen, esfortzu bat suposatzen dela. Bai, oso postik gainera eta harro, ez? Esaten, berdintzea San Fermin edo beste dozein, baina ikastolan sartzea, ez? Eta garai horretan, amak esan zidan, 3 urtetatik hartzen zuen zentro bakarrak zirela ikastolak. Eta gero, lagunengatik eta San Ferminen hasi ginen. Eta, zorionez euskarazko hezkuntza jaso dugu. Baina egia da patioetan, lagun artean beti gazteleraz egin izan dugula. Baina anaiak, anai bat daukat. Eta biok gazteleraz ibili gara beti etxean, kanpoan, lagunekin ere dena. Bakarrik gelan eta ikastolan irakasle aurrean, gure ikasleek egiten bezala, euskaraz egiten genuen bestela, dena gazteleraz. Orduan, niri gertatu izan zaidana da, ez nuela lortzen tituloa, ez? Goi maila nahi nuen, euskarazko titula lortu, gero lanpostuarentzako edo, bizitzan hori izateko. Eta, egin dut musika karrera, eta gero beste magisteritza ere, orduan, nengoen biekin. Eta hasiera batean, egin nuen magisteritza euskaraz. Baina, garai horretan, euskararentzat usten zuten soberan zegoen ordutegi guztia, goizeko 9etan klase bat, hurrengo 12etan, arratsaldean beste bat, eta orduan, bazogen horrela, bizkat jantaka. Euskara beti esfortzaz egiten du, ikastola mailateko eta... Bai. Eta orduan, behar nuen arratsaldean konserbatorioa, beraz, goizean magisteritza eta sartu nintzen gazteleraz, egitera magisteritza, hor komeriak ere. Bat eta bestea biak gazteleraz egiten nituen, etxean gazteleraz, bizitza gazteleraz, ez badut lortu tituloa da, zerbait egin behar dut. Orduan, baita musikaskolan, hizkuntza eskolan sartu nintzen, titulua lortzeko. Eta hizkuntza eskolan sartuta hor urte osoan zehar lan duz eta dautu nuen titulu hori. Baina bertan nengoela, sartu zitzea dela, zuri Iruñera etortzerakoan kontatu duzun bezala, sartu zitzea kontzientzia hori. Oda esan, egia da, nik euskaraz ez dut hobetuko nire erabilera, ez badut praktikatzen, ez. Oda hasi nintzen, neko graziosoa da, nezake grazia handia egiten ziren edo ez nire lagunei, baina parrandan edo asteburutan, azten nintzen lagunekin nik euskaraz. Eta beraiek ikastolakoak ere, beti gazteleraz egiten genuela, beraiek erdaraz. Esan ez, zeetan ari da, ez? Eta ni euskaraz. Eta, zer euskaraz, eta ni, ez? Gero euskara, gero gaztelera pasatzen ziren. Eta gero eta gehiago egiten ziaten euskara, gero eta gehiago, eta gaur egun kuadria euskalduna dut. Mendia. Nire gazte garaitan bakarrikan heavy metal, baina gero ja pixko de folk, edo rock, edo ska, edo pixko de. Ez dago nire abilezien artean. Xabi Etxebarrita, poesía y otros escritos. Mendillin. Honitz. Pariserat. Hori egin nahi hori euskaraldiakin, ez? Hori berarri prest, hori da. Eta hori, eta azken ohiturako hori aldatzen kire. Eta joitzen super kuriosua, aipatu juzun bi gauz, alde batetik anez, erraten dutelikan larunti manifestatu ziren horiek euskara inposatzen dena, eta hori ikusten zu euskaraz ikasi dutenak esfortzu, leku batzutan esfortzu bat egiten dela, eta izgara sorten inposizioaz non euskalduna izan nahi duna esfortzu bat egin behar dula, ez? Bai, eta zenbat pertsona dagoen, gu behintzat txikitatik jaso dugu euskara, orduan, ahalegina izan da, bai, baina, heldutan ikasten duen jendea, hori bai dela ez barria. Eta Tafallan adibidez, jende asko dago, gurasoak, familiak eta ikusten dituzu euskaldunak, Tafallako irakasle asko ere badaude euskaldun berriak.
eta filologia eginda eta guzti, eta orain irakasle, eta azea aleginak heldutan hasi. Deredunare bizit hor, kasuetan hezkuntzen ez, kuriosoa eta, ez da, puntu bat ematea batzutan raia ez, osea, bai lortu dela tresna, dela deredua implementatzen, guain gertatu da Nafarroko hainbat lekutan ez, baina ikusten dituzu hainbat lekutan on deredua ematen den, eta hortik anateitzen den jendia gero ez da abila euskaran ez, da nik uste dut lehen aipatu duguna autua, erabakia, kontzientziazioa, zui asotzen altzuela hizkuntza bat, baina egiten ez da mazu intereserikan hortan, joan egin dut, bada jende bat, batxiergo arte egin duela deredua, eta egiten ez da trebea, ez, nik uste hor bai badela ez da bai da edukatibo bat, ez, eta bai, ematen du arrakasta bat deredua egotia, nik uste dut arazoak, eta guain aipatu dut, Euskaldien, nik uste gakoa dagoela ohituretan. Beharrezkoak kire tresnak, baina ez baldin bada kontzientziazioan sakontzen eta hori dena, gero zaila da, ez baldin baduzu aukera erabiltzeko kalien, urteen burun galduko zu hizkuntz hori lantzeko. Horixe, eta gertatu da, nik ikastolako lagun batzukin elkartu izan naiz tarteka hortik, eta batzukin, baita euskaraz hitz egin solastu altzara lasai, baina beste batekin erdaraz egingo dizut ahaztuta daukadala, eta ez saiatu egiten, ez hori da. Eta bueno, horixe, nik kontzientzia hori hartu nuen, eta esan hon, ez dakit, nire, euskaraz bizi nahi dudalako, eta oso aberatxe iruditzen zaidalako, eta gero, lanpostu entzako ere ez, baina, guztia izan zen, eta, kontzientzia sartu zitzaidan, baina, ulerkorra da ere, euskara bere bizitzen, euskaraz aritzen ez den jendearentzat, zaila egitea mantentzea ez. Orduan, hori da bere erabakia ez, nola egin dezaket hori aldatzeko edo, eta horregatik egiten dira, esaten dugu euskaraldia, eta... Eskor bada kristoneko eta nik kontutu nahiz ere, eta bizinez beran, bazula berez, aukera gehiago, izotzen zuen norbaiten gana joan eta bera euskatu nahi izateare. Kontutu nintzen, eta guen saietzen ez horreri buelta ematen, baina batzutan ematen du reparoa, baina sartu denda batin, dostatu batin, eta baldin badago bertzealdin norbait ez duzuna izotzen, batzutan zuzenin gaztelera da jotzea, eta guen eren saietzen horreri buelta ematea ez, baina gu gero honiztan, euskaltzalik izan eta saiatzen egunerokotasun erabiltzen honitz, batzen txugu muga propio batzuk, ere, ez dute inongo justifikazioerikan, ez dute inongo logikarikan, eta igual baita ere, bombardatu digutelkoz ez, gauza honitzekin tala, egin egun batin, harinez jende baten gana, gero kontutu nahi zela euskalduna dena, eta lehenbizko hitza gaztera ikebatikan, gero nire harreman guztia pertsonarrekiko baldintzatu du, ze gerorat ere pertsona batekin ohitua zauden hizkuntza batin solastia, ja den euskera gaztera doden arakoa, hori rebertitzea agitzaia da, agitzarrotza da. Bai, hori da esan duzuna, lehenengo hitza, haze garrantzitsua den lehenengo hitz hori. Nik ikastolatik hizkuntz proiektuan sartuta ibili naiz ere, eta bertan formazio ikastola batzuk izan ditugu, eta hor ere batean, jaso nuen gauza garrantzitsu bat, hori izan zen, justu, sartzen garen tokian, berdin dio Murtzian bada ere, kaixo bat bota. Nor daki ez, nor dagoen hor, edo ohitura, gure gizartea horrelakoa da, eta horrela dator aspalditik aparientziak, ez? Gure ze iruditzen zaigun besteaz, edo ez dakit ze iritzi dugun, edo aparientzia, beti hanek nola jakingo dut, gaztelera zuzenean. Ternuako galtzak bai, ez? Hori da. Tiak ez dakit nola baldin baitu, ez, gaur egun ez da, edozein pertsonak jakin dezake euskaraz. Eta, zenbat pertsona dago hegoaldean, bizitzen, Murtzian esaterako, edo ez dakit. Eta zergatik ez, euskaldun batekin topatu zerbitzari batekin, edo dendari batekin, edo ez dakit. Hala. Bai. Ez dakit, agian kontzerturen batean hanka sartzen duanean, edo gurasoren batekin, irakasle bezala gurasoren baten aurrean zerbait botatzen duanean. Hondartza. Goizieki eta, denetatik egingo nuke, alde batetik ingurutik hasi,
inguruko ezagutzen zitudan txokoak eta mendiskak eta gero ongi nekatu ondoren gerturatuz joan eta gero, bueno, tabernetatik jendearekin ere solasteko. Euskal Herriko edozein jendea. Lapurreta, lapurretaren bat. Txikitan denda batetik lapurtu nuen palomita poltsa handi bat. Bai, Nagasorkun. Eta matara ere, adiez, jakara, mendizaren azia, laten zara jakara, bat ere euskaldun gehiago irunen bino. Hori da, hori. Haitzen zu, euskara, Mendizale, bai. ari gara rekuperatzen Nafarroko erreinu territorio horiek eta hola, baina, bueno, azkein hori ez, itxura zera honistan ere jotzen dugu itxurarat, eta erraten dugu, honek zeiak egin du, igual, pentsatut ere izaten aldera norbait euskalduna, ez? Ematen du, errespeto falta bezala, norbaiten gana eta lehenbizko aldiz euskaraz, eta hori kristoneko txorakeria da, hori da, zuk bakarrik egitezuna da, argi utzi euskalduna zarela. Gero, erantzuna, gazteleraz baldin bada, tira, gazteleraz lasai asko, baina ez dakit, bota zazun, kaixo esateran, ni euskaldura naiz esaten ari gara, edo euskaraz egiteko aukera ematen dizut. Ez? Olako lehenengo edo izotzen duzu euskaldun batekin ere, igual, zu errantzuna, ez? Euskaraz egin, eta bertze pertsona pasatu gaztelerat, eta kasu horietan, obiztan, jotzen dugu gaztelerat, euskaraz segitzea izango bazen bezala, bertze pertsonari bortxatzea hizkuntza, eta jo, zu hasi zara elkarrizketa euskeraz, berak badaki euskeraz, eta berak aldatu hizkuntza, zeba zu izan martzara ere hizkuntza aldatzen duna. Hori da. Eta jo, batxu guain bat ohitura, eta hori bai, eta da kuriosoa, ze hori ematen da baita faian, baina baita ematen da, bera batin, ematen dula ere dela askeguneak eta hori dena, baina hor baita batxie lanketa batzuk, eta batzutan nahi zentxuzu gaztetxuk ere kalin gazteleraz, eta jo, haunitz ere, komunikabideak, oza ez komunikabide telebistain bertze ez, igual internet eta guain youtuber eta hosti horiek batienan hola modan, hizkuntzetan ez, referentzia ikiko horreri, hori egin den hizkuntzarat jotzen duzun, ere nik uste dut euskarak ere bere ganatu barratxula espazio berri horiek, horren bitartez nik uste gazteunitzek bukatzen te gaztelera, batxire estepziuk eta batxire badadentik anez, hor kontu zigur behar da, ze kristoneko pisu hartzen ari da mundu horrek eta nik uste dut euskal munduak ere bere ganatu behar du, sartu barra dela mundu horretan. Bai, hori hona esan duzu teknologia berrietan eta hor txertatzea eta indarra ematea euskarari horietan, bai, garrantzitsua ikusten dut baita hori gazteen artean eta beskat pizteko, bai. Beraiek esango dute, jende gehiena ardalduna denez edo, benga ardara zingo dugu, baina ez da horrela, jende askok ulertzen du euskaraz eta ere arrakastatxua izan daiteke, youtuber euskalduna izatea eta, bai. Gainera, agian, beste nolabaiteko garrantzi bereziago hartu dezake, bai. Eta hori musika zure zare irakaslea eta jakinen zu zaditzen duten gutxi beti zure ikaslik eta hola ez? Eta hor, bada, ditzen te musika euskalduna eta ez dakite, berritxarrak edo zutatu ertzainak, talde historikuk ez dire gatzen, hori edo jotzen te gehiago ingles taldetara edo gaztelerazko taldetara? Bueno, denetatik. Orain adiez, zehazki DBH-ko lehenengo eta hirugarren mailan ematen dut, eta egin dugun ariketa bat izan da, betiko musikari klasikoak lantzeaz gain, ariketa polita izan da, egin dugula musika estiloak, ez? Adibidez, DBH hirugarren mailan, musika estiloak. Eta bakoitzari banatu diot estilo bat, aukeratu dute, printzipioz, estilo bat. Denetatik, country, jotak, heavy, punk, ska, denetatik, bakoitza bat. Eta 28 dira, 28 estilo. Aukeratu ditugu. Estilo eta, edo ez zen errepikatzen al? Bakotxak izan bartzun estilo bat, ez zen errepikatzen? Ez, baina bai badaudela batzuk beste batzuen azpian edo mendi datorrela beste hau edo sontzekoa direnak, ez? Hori, bakigu ez dira asko. Metal batzu, power metal, thrash metal... Hori da, pizkat horrekin ere jokatuz ez. Baina hori egin dugu eta helburua etzen bakarrik, hor askatasun pizkat eman diet, eta esan die begira, zuen gustoko taldea aurkeztu behar duzue. Zuen gustoko talde horren estilo hori, edo estilo horretan gehien gustatzen dizun taldea, beste modu bada ere ez.
Karo, zuen guztoko esaten bat dugu, agian 10 pertsonek aukeratuko dute Demagun Betagarri edo ezakit, edo Gogaregun Betagarri Iron Maiden. Ja, orain ja. Saiatu halko nintzen zerbait botatzen, minio ziuaski ingut gaizki eta gerituko asko gaizki, orduan nahiagot paso palabra egin. Bola buruat ez zait etortzen, lotxa pasatu minio puntu hortara aietzeko, hainbertzeko lotxa ez dut izte inoiz pasatuten ikan. Juz, izango gara, pelotak. Ziuaski gehien bat ibilko nintzen menditan eta inguru hortan, eta ez nintzen sobera jatuko herrira, nahiagotelko ez mendi ingurua. Baldin bat Euskal Herrikoa, ere menditsua eta berde izatea, edo kostaldeare politizan nintzen, erraten aldut abiez hori odola, eta baldin bat zen Euskal Herritik bertze herrialde bat, badiz errango duen Eskozia edo Irlanda. Ur potablia. Baldin bat pekatu ez da itortzen ala. Nintzat miresmenaz da hona eta guztoko itzen altinen gauza bai, nik uste mirestu inor. Iron Maiden demagun, ez? Euskaldunez den bat. Bueno, agian banatu ondoren, hobe esan dardua banatu ondoren, estilo horren barruan gehien guztai dezuna, berdin dio Euskalduna edo ez. Baina bai, aipatu behar duzu, estilo horretan Euskalduna den talderen bat. Aipatu behintzat, nahiz eta gerozu, zabaldu gehiago ez, azaldu gehiago beste talde hori. Eta oso polita izan da, guztietan atera da Euskaldunen baten bat, eta gero ja, aipatu dute behintzat, jarri dugu zerbait, eta gero beraien askatasun horretan ez, beraien azaldu dute gustokoa. Oso harik eta polita izan da, gogotsu ibili dira, beraien gustora aritzen diren horretan ibili direlako. Ez du nien horrek aukeratu izan el reggaeton, ez? Bertzen azatek ez du hori errepikatu behar du kutsu hor du. Bai, reggaeton ere. Eta talde Euskaldunekan atzen? Eta ze respetua dagoen estilo guztietan, guztietan. Jotak aukeratu duena, reggaeton aukeratu duena, heavy, errespetu osoa. Reggaetonen bazen bada talde Euskaldun bat reggaeton egiten duna. Beno, hor... Hor Euskaltzen dies hartu garra da hor tartin, debekatzera bat zerbait ere. Zozer atera genuen. Agian talde honek ez du espreski reggaeton egiten, baino agian sartu duen hau pizka bilatu dugu zerbait. Gauzatzen hor txertatzea, bai. Baina, bueno, denetatik izan dugu. Eta polita, oso gauza polita. Zu musikari buruz eta? Bueno, jo, txar mortala ni abilezea, zero. Mino, bueno, haitu esente, nire 15 urtekin tola nire melenakin eta hori bai heavy talen zuten nuen, gero erat igual bai talde desberdinak ez, igual eska, normain ere musika hori aditzen dut, rollo makarrilla ez, ez da, bakit musika definitzeko ez dela modu egokina ez, gustatzen dortzaina, dola, gero aparte beti gustatu zait pil bat musika folk eta zeltikoa, biblinekin, eta nire garaitan mago deuz presentziten pil bat ez, justo nahazten zitu bere hori gitarran soinua eta gero aparte folk. Erdiaroko kultsua zuen eta... Ez pixko frikire nintzen. Ez baina nik oso guztoka dukat ere? Ez, eta musika adibidez hori folk eta euskal musika eta gustatzen zait pil bat ez, baina rock eta hori folklore eta hori gustatzen zaizki desente horre. Tarte hortan mugitzen ez musikan zuterako orduan. Ni, taldetan esan du bezala rock eta reggae, baina baita denetatik, denetatik, heavy eta kontzertuetara jateko, rock eta heavy gustatzen zait, asko. Eta, esan duzuna, folk noski baita, berez edozein kontzertu niri zuzenekoa, dezkit, esan dezaket, ia dena. Denetatik. Zuzenean ikusteak badu bere xarma eta... Eta ez da bakarrikan musikangatik, baizik eta ere girongatik, ez? Azkenean musikarea transmititzeko eta kontzertu batin sartzen da ere, ez? Pixkote, erokeri puntori eta ere subidondo ezagin naharan, ez? Hori da, mugitzen du, sentimendua mugitzen ditu. Ematen dio pixko gehigarria, ez? Talde horren musika transmititzen aldizunari, ez? Ematen dio plus bat do, ez? Hori da. Gero errantzula jebina, gero da kuriosoa ez, gero jebi mundu nola egin ostin alpian, gero gauzen gari bat, hori power metal, hori roia ez da eta hori Warcry eta... Bozak zepila niri, Halloween eta nire entzen, espezializatu nintzen, eta nintzen hori bakarrikan adarrontakoa eta bertze guztiatzen hori.
kontroltzen nun, zaditzen nun, eta dena, ez eta aldiz, hori, zen kuriosa, baina. Bai, denok izan dugu nik uste dut, ez, dain horretan pixka bat sektarismo punto. Hori da, nik jebia naiz eta listo, izalako zozer pixka bat. Baina, bueno, gero aldatzen da, denborarekin. Bai, gero ja izula, gehan egitzen gudasuk eraten zidaten, ja, pasako zaizuta, niri pasez, ni behitzi guzilla izan manez jebi. Eta ez dut hori renegatzen nire jebi izaera horretaz, baina, bueno, ere ja, gero zabaltzen da denakin bezala. Hori da, lehen, zaki flamenko entzutea, edo, zaki zaten, hortara ez nahi saietu baina. Ez berez, bueno, nik ez da, agian da gutxien entzun aldudan musika ez, baina irekitzen zara, eta hartzen diozu, gitarran hori etzen duen, hartzen diozu beste, ideologiaz aparte edo, ez, irekitzen diozu. Igual zure kasun bai, ez, igual arlo teknikori, bai, gozatzen zai. Igual ez, ja zabakarrikan ze transmititzen adizu baitz, teknikoki bertsionari ongi egiten nahi dela, ez, igual flamenko ez daizu zertan gustatu barra, igual momentu hortan gitarra jotzen nahi dena, eraten ez, haite kristoneko birgeria, igual jotzen duen ez dia transmititzen, bino, kristoneko abilezia badu tipua. Hoxe, baita transmititzen du, ez, baina, bai, hori da batez ere egiten duten, ez, abilezia daukate, eta gero, bueno, edo txaloak egiteko modua bera ere, ez, hori saiatzen, nor ez da saiatu egiten kontrakoa, ez saiatu zeran ez bait? Kontrako txaloa egiten. Ez que ni ritmotan arrontxarra nahi, eta igual saiatuko nintzen gaizki egiten eta ingo nun ongi, eta... Aina saia bukatu ezak egorrela. Bai, joe. Eta arduan, zure gustoko edo hobia da, zendezeko zein da? Mendilla, du digabe. Mendizalea zara. Pil bat. Aparte inguru hortan badaukera ez, ni aparte bizinez baserri auzo batin, eta beti esaten zegunero mendi buelta bat ematen zakurrekin eta hola, eta aparte mendian ingurun atxeren kirolak ere eskalatu pixko, negun ere eski trabesia eta hola, eta mendia amaitu dut pil bat. Ez, batzutan ateitziare herrietatik eta hola, eta ni naturan egotia eta hola, eta aparte mendia berez, guztuzait txikitatik. Eta hori gero Pirineotan eta hola, eta izugarri maitu. Osea, ni hobi bat entzakitu digabe, maltramo hobi bat zebat maitetena da mendia, inongo zarantzarik gabe. Ni txikitan ere, gurasoak bazoden Asto Bizkar izeneko mendi taldean, ikastolako mendi taldea zen, eta jaten ginen, baina gogoratzen dut goizeko bostetan jeiki, logurearekin, bota, jarri, eta perez handia ematen zian, nagikeria horokan horretan. Eta, zoritzapen politak eta gaur egun, bai, jaten naizela tarteka, baina zu bezala nik uste dut horren beste ez, nik musikan sortzen naiz eta kontzertuak emendik eta handik gehiago, baina bai egia da. Zure kasun hobiare da ofizioa, ez? Bai. Hori inglesia errate jobi, do. Hori, jobi daukat. Bai, zorionez bai, oso, nire bizitza musika da, egia zen, bai, goizetan lanean eta ratxaldean eta gero taldeak eta bai. Ez, azken ikia bizitzeaz gusten zaizunatan, ez? Azkenen hain bertze urte eta hemendik eta dirudinez, garai hauetan, guainikan urtea uniz gehiatzen zaizkigu lan egiteko, ere izatea zerbait gustoko duzuna edo motibatzen dizuna kristoneko hostia. Zoragarria da, ni hasieran ikastolan sartu nintzenean nahiko gaizki pasa nuen, azteko, 300 ez dakitzen bat ikasle nituelako batera, aste bakoitzean 300 zakitzen baziren. Eta berrian nintzen, ez dituen ezagutzen oraindik, ez nintzen oso aditua ez da din guztietan. Musika eskola batean lan egiten nintzela, ez dakit, 16 ikasle gehienez. Musika ikastera etortzen ziren espreski nahita ez, horretara, eta gero pianoko, ni piano jolea naiz, eta pianoko klase batzuk, partikularra dira azken finean, ez, musika eskola, baina pertsona bati ematen diozu klase hori. Ordan, hortik pasa nintzen ikastolara. 3 urteko umeak besteak eta baneko gogorra izan zen, eta batez ere, zubakazu musikako karrera bat eta maila bat eta gustoko gauzak konposatzeko edo sortzeko edo, eta batean txiki hauekin zer egiten dut, musikan zer erakutsi behar diet batxalo eta ez dut zuztura. Hore gestea horretara, egin zitzaidan. Rollo prehistoriko, ez? Bai, eta gero, sol, non dagoen sol erakutsi eta hasieran zen, buah. Zeruan. Hori da, baina azkenean begira gustu hartzen diozu eta oso aberasgarria da. Azkenean nik ere ikasten dut beraien gandik, prozesuan nola diren gainera, 12 urte dara matzat ikastolan orduan,
txiki-txikitatik hartu ditudanak orain debeatzen ditut, debeatzen adin horretan eta prozesu hori ikustea eta aberasgarria da ere, orduan buelta eman diot eta gainera, baliagarriak ditudan, nire karrera egin ondoren oso baliagarriak ditudan gauzak ere erabiltzen ditut, adibidez, abesbatza eta aurkantari jaialditarako prestatzen ditut umeak eta horretarako behar duzu beraiek aukeratzen duten abestia moldatu, tono aldatu, partitura prestatu musikarientzat, ikastolako beste instrumentoa jotzen duten ikasleekin ere bildu, zein da lortu alduzun nota altuena, benga barduan abestia moldatzen dut beraientzat, azkenean egite ditut nire gauzak eta baita erabiltzen dut eta beteta sentitzen naiz gaur egun. Eta hori, pianona, behinpin kanpora ematen duna, dela instrumentu bat, esklabo ezala do exigitzen txuna, zait, igual ez dela hola, eta instrumentu guzik exigitzen dema igual, ematen dela instrumentu bat bereziki hori jotzeko, agitz esklaboa dela, zen ematen hori ez, niño prodigio eta gurasuko dela gain eta... Azte baina izaren kontatzen nire ibilbidea pianoarekin luzatu gaitezke pila. Ez bakarrik aipatzeko, oso gogorra gintzatela niri pianoa ikastea adibidez. Izan nuen irakasleak, berez 5. maila sartu nintzenean, izan nuen irakasleak berak esan zian ez nuela balio pianoa jotzeko. Eta ez nuela inoiz lortuko 8. maila bat, dela erdi maila, azkenean 8. maila. Gero bat zagoen oraindik goi maila, ez? Eta irakasle batek ume bat zarenean hori esaten badizu, imaginatu nola sentitzen nintzen. Bez, mailatu bazula instrumentori eta batek hobekio edo okergo, motibatu bat kozizure jauztia. Hori da, motibatu bat duzu aurra ez, eta ez dela horren ona baizu, alduen guztia ateratzeko motibazazu, eta ez bada heltzen konturatuko da, baina ezin duzuzuko hori esan ez dakit irakasle bezala. Eta lan oso gogorra egizitzaidan, eta nire aita, hori baita, Euskal Galdetik alde batetik eta baita piano jolea izan nahi zuen. Eta, berak ezin izan zuen hezkuntza hori jaso, nire nahi eta bio sartu gintuen horretan. Eta berak asko motibatzen gintuen, eta benga baietz, eta azkenean berari esker eta nire amari esker ere lortu nuen indar hori jasotza eta benga nik aldut. Eta noski lortu nuela, lortu nuen 8. maila, gainera irakasle horrekin azkenean lagundu ninduen azkenengo mailetan konturatu zen, gai nintzela, eta azkenean berarekin lortu nuen. Eta esaten duzun hori, hala ere, jaso nuen hezkuntzarengatik eta beldurra handia neukan jende horrean jotzeko. Nire amonaren aurrean urduri jartzen nintzen, baina dardarka. Eta ez nuen ongi jotzen, izugarria zen. Eta nire taldei esker, Los Goma izan da nire lehenengo, hasi nintzen gualitxo beste talde batean, baina hor pianoarekin ez. Eta pianoarekin berez, Los Goma taldean, eta... Lertzen zenuten eszenatoki, ez? Ez lertzen nintzen nahi, barrutik ez nekielako zer egin hasieran. 8. maila bat izan da, horren hainbeste urte pianoa ikasten, eta ez nintzen gai, zer sartzeko rock talde batean zer jotzen da hemen. Beti partitura, klasikoak, eta... Improvisaziorako tarterikan ez. Hori da. Piano jole bezala, nintzen horrela, teknika eta ez nuen ezer gehiago, ez nuen sentitzen, ez banaiz gai, ez dakita, bestitxo bat laguntzeko edo hemen ezer egiteko, orduan taldean pazientzia handia izan zuten, eta laguntzen ziate, egin olako zerbait, behin esan ez gero, berehala egiten nuen, hori teknika aldetik, baina niri bururatu kostatzen zitzen asko. Eta orduan, talde hori gero bestea, eta orain disfrutatzen dut pianoarekin, bezurra badiru dire, lehenez, ez nintzen gai, eta orduan, oso gauza bitxia izan da. Eta ez naiz damutzen, inolaz ere egindako hezkuntza horretaz, hezkuntza moduaz, zei bat ere gustatu ez, baina ikasitakoaz eskerrak musikasko konserbatorioa egin naizela, eta egin dudan hori guztia, orain gai naizelako beste gauza hauek egiteko, ez, baina bai... Nik dagoen ere motivaziona, errantzuna, nire hitziz, irakaslik onak dotxarrak ere, ematen dutena motibatzen baldin badie, eta motibatzen baldin bate, nire ez baldin badiz historia irakaslea tokatu zaitelkoz. Eta ikentena da irakurri eta jendik azpimarratzea, nio berdin historia gustatzen bazait, eta kontatzen telikan transmititzen dut bira, eta la batalla Waterloo, eta hemen Napoleonek egin zen hau estrategia militar bezala zen kristona, eta nik uste dut ere motibatzen juzu ikaslik, eta igual ere hortikan lortzen zu pertsona bat, baita ere motibatzea horrekin, eta nik uste irakasle
gero batxire 1000 kontu gehi hori baloratzeko, ez? Baina irakasle bat ona txarra egiten, motibatzen baldin badio ematen duguna, eta gustatzen bazaio jendieri motibatzia ematen dunak. Hori da goza, motivazioa. Eta, bueno, gaur egun, konserbatorioare aldatu da, hezkuntza berez aldatzen ari da, eta nik laguna baitut konserbatorioan, eta ez dut ezer ikusirik, ez? Nik izan dako horrekin, eta, bueno, beti egongo da denetatik, noski, baina motivazioa ezinbestekoa da, eta orain ematen da improvisazioa, eta lehen zeuden eza horiek, orain ematen dira, ez da, gero, gertatu izan zaideana, ni irakasle bezala, nire helburua zen motibatzea, eta doan hankasartu izan dut, agian zorrotze egiez naizela jarri, eta agian hankasartzen zutela, baino motibatuta zuten ez aurrera egiten zuten, eta gero, bez, bueno, azkenean halako gauzak gertatzen dira, ez ertz bat eta ez bestea. Baina bai oso garrantzitsua da esaten duzuna, motivazioa da dena. Nik uste ere badela guain pixkot ere hipokresia, hori narrantzea, guain aurrekin ere lantzen dela improvisazioa eta dena, nik uste badela pixkot ere hipokritak, ze aurrekin bait lantzenkire goz batzuk, eta lehengun izaten ginen lagun batzun hartin ez da baida, ere noa den hori aurrak eta neskak ere talde mistuak, eta txikitan hainbat gauza aikire buelta ematen, hori adibidez futbol talde izatea mistua, tarte bat improvisaziorako eta bar, min hori mugatzen dugu aur txikiak txigelikan, gero etzen txire DBH-era, banatzen txugu bi futbol taldeak, improvisaziorako dago, hemen batzun eta bat 0-tik 10 eta horrena esertu zara, eta ordura arte egindako guzia ez du jeustako balio. Eta nik uste badera hor kristoneko hipokresia ematen du kristoneko lorpenak ematen egiela, nona etzen denikan egitazko momentua, eta da ikasketa bate garrantzia, eta kirolak hartzen du bertze kompetizio mai balta, orduan ez, orduan ja lehenoko parametrotara bueltatzen gara. Hori, egia da, hala da, bai, hasiera batean bai, baina gero bai, improvisatu, baino hemen, ez, muga honetan edo, bai, gero azkenean mugatzen da. Baina, bueno, nik uste dut, bueno, espero dut gainera eta ikusten da aldatzen ari dela hori guztiare, orain hasi dira hezkuntzan adibidez, nirean ari naiz, hezkuntza aldetik proiektuak, eta orain beste modu batean erakusteko bidean gabiltzala. Aldatzen ari dira gauza asko, eta adibidez, nire ikastolan hasi dira proiektukin, eta bai gai bat jartzen dela, edo eta batzutan gaia ere suertatzen dena, baina gai bat jarriz gero, hasten dira irakasle gidatzen dute, gidatzen dituzte aurrak, baina, gai honi buruz zer nahi dezu jakin, eta nola lortu dezakegu hori, eta orduan beraiea da, horrela eta parte hartzen dute, eta motibatzen dira, orduan horretara jo dugula pentsatzen dut, bai. Konta da igualez, trasbasori egitea, hortikan ere, gero gaitzen da unibertsitatea, abitzen txire seletiade bezaleko tresnak eta bar, eta zait, eraikitzen zuen neurri batin zerbait ere, gero egin barazuna da bota eta bertze gauz bat lehenokoa eraikitzereko berriz ere, ez? Azken esfortzu bat, eta ere nik uste dute dela aurrak nahasteko modu bat, ez? Eman diozu hezkuntza modu bat eta erraten zuten batxire, ez bat eksperto, baina batxire eskola batzuk batela hezkuntza experimentala, sistema no seke, ditikan, claro, eta hitzen dela batxirgo arte, eta hitzen do batxirgoa do universidadera, eta claro, hor joko arauak txire diferentik, orduan, baldin bada agitza aberasgarria ordura arte jaso duten hezkuntza, gero ez direk kapazak do zaitzen zaionitz egokitzea hezkuntza eredu tradizionalerat, eta egin diezuna da kristoneko putada. Ja, hori da, bai, ez bada goiko hori ere aldatzen, ez, unibertsitatea, eta bai, hori da. Bueno, orain gaur egun kompetentziak eta lantzen direnez kompetentea izatea, ez, edo alor desberdinetan suposatzen da lantzen dela ere, edo zein modutan moldatzeko, baina ez dakit. Baina hori baita da pixkot... Gero enbutu batean sartzen direla ez. Lantzia, dago hori landu hori ez, edo zin arazu konponduari izatena, dago izlartua hori, guain hezkuntzan ere sartzen da jóvenes emprendedores eta hori ez. De hecho, lehenengo entetu nintzen, eskola batzutan maitxira asignatura de emprendedor, eta nola, ez zegoen, krisiari aintzin jaiteko bezala ematen zuen aukera bakarra zela hori, zuk zure ideia izatea, pepinazo, rollo
Facebook Zure frikila. eta zu basura zegi ideia, eta egiten zu gran pepinazo, eta zara beratxa, eta ematen du hori dela, el sueño americano, ez? Eta hori dela bizi hontan egiten arrakastizateko modua. Egiten mazulan abertzen horbaiten zado, baldin mazade behartu zure lan indarra saltzera bizializateko, bizi hontan frakasatu duzu. Eta badain diaguen gaur egun, aritien ematen hezkuntza parametroetan, erratuzu, nik lan egin bertza bat entzat, ez, nik inbaldun nire enpresa, eta aria zabaltzen hori, krisian nola, zegoen lana, eske jende hori jaz da aktiboa lan nabaiatzen, orduan datuk ere horrekin makiatzen kire, eta da tresna bat, eta nintzen zait, hemen denak ez dugu izan bat kristoneko ideia, eta idei bat, txarra baldin bada ere, saiatzeko behartzu baliabideek sartu, eta hor egon behar da jende honitza, izan behar dula kristoneko golpea paretan kontra, eta gara saltzen, zait erreala iruditzen saltzen den hori. Bikote, nolako itzjarioa, gustora egontzeat ez da? Bai, egia zen. Bai, eman digukera dentikan pixiko solasteko, eta gara nongi. Ikusi dut musikak hor, musikarekin hor komunean bazen ituztela gaiak, eta gero baita ere oso aberasgarria izan da, bakoitzak euskararekin izan duen esperientzia ezberdina, entzutea, eta hausnarketa sakonak ere egin dituzu, kontzientziazioa euskararekiko ze garrantzitsua da. Azkenin mundua holko hori ostatutan konpontzen da, ez? Hoxe, eta ez genokalako hemen poteon bat. Eroso sentitzea, eta garrantzitsua da. Eta elkarren gandik asko ikasi duzu, hola deigarria egin zaizuena elkarren gandik? Bai, esperientziak ez, azkenin ere, Nafarroan ere, zebe errealidade, euskaraz ari ginen, euskara ningun ari ginen solasten ez, eta zebi errealidade, eta herrialde bakar batin, ja izautzen badakigula badela hori, nino. Bai, nire, hori nola harritu nahu hasiera batean ez, etxean bera batean ez, etxean erdaraz egitea, baina logika bat bez, aita erdolena baldin bada eta hala, bitxia bai, eta gero, euskara eder horrekin eta bai. Oso euskalki politia begia zen. Nik aipatu behar nizun, deigarria egintza, eta lau taldetan zabiltzala. Hori, musikari aparta zara, ez dira asko egon. Nik esaten duen bezala, semea labak ordez nik taldea ditut. Bai. Oso ondo. Bai. Mi esker gaur Euskal Citin izateagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko Maia. Espero dut gaurko Euskal City saioan guk adina ikasi eta disfrutatu izana. Izan ere, Asier eta Amaiak primeran bete dute beraien lana, eta oso aberasgarria izan da euskararen inguruan egin dituzten hausnarketak entzutea. Datorren astean beste bi gonbidatu izango ditugu, beste bi herri ezberdinetatik, beraz, hurrengo saiora arte eta ongi izan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.